Orain honetan zuminduratik altzamendura igaro dira. Lemak zioenez, sistemaren aurkako eskratzea egin dute. M-15 mugimendua inoiz baino biziago dago bigarren urte urrenean. Izan ere, protestatzeko asko dago oraindik. Fundamentalmente por una sanidad y educación pública. Los pilares fundamentales de un Estado son, aparte de la justicia, la sanidad y la educación. Arratsaldeko bostetan atera dira auzo asanbladak eta sektore ezberdinetako mareak, hiru zutabetan. Plataformas y de colectivos que están construyendo desde abajo alternativas a las políticas neoliberales que nos impone la troika. Martza baketsua segurtasun neurriek zainduta. Zortzietan heldu dira mugimenduaren bihotzera. Puerta del Solen oihu izia egin dute aldaketaren alde. Benetako demokrazia lortzeko aldarria 30 hiri baino gehiagotan entzun da egun osoan. Oihartzun txikiagoa izan dute suminduek Euskal Herrian. Gaurko deialdiari jarraiki ehunka batzuk bildu dira Bilbon. Mugimenduaren bigarren urtea betetzear dagoenean, borrokaren alde oihu egin dute manifestariek. Bi urte hauetan egoerak okerrera egin duela salatu dute. Gaurkoa, herritar mugimenduen mobilizazioetan bat besterik ez dela izan esan dute. Eta pozik agertu dira, hasi zenetik mobilizazio sozialak asko ugaritu direlako. Ezinbestekoa da kalera ateratzea, desobedientziaren alde jotzeko eta Bizkaia mailan, Euskal Herri mailan ematen diren borroka guztiak batzeko, ez? Bai ekologia, eta bai etxebizitza, eta bai enplegu duinaren aldeko borroka guztiak.